Kaixo Gabon eta ongi etorriak. Euskal Herriko politikagintzan diharduten goi mailako pertsonaiekin egin dugun saioen amaierara Xabier Arzalluz ekarri dugu harira. Xabier Arzalluz, Gabon eta ongi etorria. Eskerrik asko, eta Gabon. Gabon, hemen daukazu ni neroni, Xabier Euskitze, Aintzane Bolinaga ama berria denaren lekuan. Xabier, Gabon eta ongi etorri zuri ere. Gabon. Eta beti bezala Maribela Izarna, Gabon zuri ere, Maribela. Kaixo, Gabon. Hemen gauzkazu eta galdetzen hasteko prest gaudenez besterik gabe hasi egingo gara, onki iruditzen bali mazaizu. Europako bidean hauteskunde kanpaina minutu gutxi barru hasiko da. Nola egoten zerate hauteskunde kanpainaren atari batean? Atleta lasterketa baten haseran, lasterketa baten atarian bezalaxe pistolak noiz joko duen zain? Batzuek. Beste batzuek lasai. Niretzat hauteskundeak hainbeste pasatu ditugu, gainera ni ez nahi sartzen hor, antolaketa komisio bat egoten da. Ardura askoko arazoa da, hauteskundeak kartelak direla, bestia, kontratazioak, bideoak egitea. Jendeak usten duen baino lan gehiago. Baina lan horiek zaizkit niri tokatzen zaizkit, ideak, mitinak, fiskatola gainetik ikustea, eta nola nerbioak aspaldi galduta dauzkagun guk. Nahiko lasaia izaten da. Batzutan pixkat neketzo, baina ez da gehiagi ere. Duela egun gutxi egindako inkesta edo iritzi bilketa baten arabera, Europako hauteskunde hauek direnik ere ez omen daki biztanlegoaren zati handi batek. Hori ez alda politikaren porrota handi xamar bat? Bueno, hori da politikarena. Ara, gure esanak jendeari, irikideei, medioen bitartez, joaten dira zuen bitartez, prentsaren bitartez, eta bitarteko hori ez bada behar bezala ibiltzen bat zaizki gauzak iristen. Nik uste dut, nik sinistu egiten dut Europa kontu horretan. Sinistu eta izugarrizko garrantzia ematen diot. Eta gainera nik ikusten dut, nengoen zantzuen Delorsek, hemen gaurko Europar jendeari eta guri, ekonomik mailan da, gutxienez eunetik 80 erabaki Europatik datuztela. Eta ja Madridetik edo Paristik. Entzatu zeu zer dan hori. Itxuraz hori, ez tezu lortu hori jendeari transmititzea? Bueno, claro, zeu esaten dizu, gori esaten dizu Aizarna baina. Claro, prentsak zerekin dabila beste denboran. Ustelkeria, korrupzio, ez da zer doak zen. Kontatuko dizut, ez hemen danak bota behar ditugu. Josu Joni Mazek kontatu ziren, lenguan, ontxe, batzuek, egon ziren Madriden, bera, eta moran, dalako Movimiento Federal Europeo, aspalditik dagon hortan sartute gauden alderdietako hautagaiak. Konbidatu zituzten kazetariak, askaltzera, gauza hotza zitzegiteko, Europa gauza hotza zitzegiteko. Eta, bueno, gogo handi gabe, beti hasi ziren korrupzioakin, da iztiluakin, da ateratzen, da ze pentsatzen duzuen buruz. Eta batek, oso ezaguna dan, izparringi baten, kazetari batek, esan zion, ez dituzte denboria galtzen nibili, guri itzegi guri zer interesatzen. Harri itzegi dezagun, orain interesatzen diren gauzen buruz. Eta nik ulertzen dut, gertatu diren gauzak, garrantzitsuak direla, eta horretzaz itzegin behar dela, eta karbitu behar direla, baina beste gauzak, Amar bider esan dut nizu, beste gauza asko daude hemen, jendi ez da konturatzen. Datorren, ekainaren 12ko hauteskunde hauetan Eusko Alderdi Jeltzalea, zenbait alderdi regionalistekin batera aurkezten da, nolabait koalizioan, Ibarka Galizia, Par Aragonistak, Valentziak, Unia Valentziana, Kanarioak, eta bar. Nire galdera da, zer dute aman komun alderdi regionalista horiek, zenbait espainolista eta barra izan da, PNV-rekin, Euskal Alderdi Jeltzalearekin. Ze ikuspuntu dute esate baterako Euskal arazoetaz? Izan ere, Xabier Arzalluz, joan dan egun batean, Josu Joni Mazek esan du, hau ute moduko bat dela, hau da, behin-behineko enpresa elkarte bat. Enpresa horiek zer duzuen Maribel Izarna lotik? Gaur artean egin alako eztabaida batea. Eske, danak tortzen ziren, eske. Gu hasi ginean, lehenengo... Prezioa, beraz. Bai. Umezurtz daude, hauek biltzen ziren pixkat alderdi popularrakin, UPN dabilen moduen. Baina, karo, ikusten zuten, benetan regionalistak dire, batzuk nazionalistak dire, esaten dute, baina ikusten zuten azkenian alderdi popularrakin batera bazi joazten, bere nortasuna galdu egiten zutela.
Baina etxakiten zer egin ziatik, etzeukaten gorputz nahiko bere kasa ibiltzeko. Gu hasi ginen dakizuten ez, dalako Atlantiko ardatzaren bidez, Galiziarrekin, eta Kanarioekin. Hortik hangin joazen, hola genbiltzen orain ere, eta orduan etorri zitzaizkigun hauet danak. Orduan, karo, horiek ez dira Atlantikoak, baina orain gu ari gera beste borroka bat antolatzen. Espainiko estadua da bakar-bakarra. Europako estaduen artian federal edo federal kutsua daukatenen artian. Hauteskunde hauek, hauteskunde barruti bezala estadu oso hartzen dutena, eta ez estaduak daukan egitura autonomikoari begira. Hori da alderdi handia hitzaielako komeni. Esango nuke, Euskadik zenbat diputatu eukiko lituzke, seguraskorik 3 edo 4. Orain, Espainiari pizkate zabaldu egin dizkio diputatuen kopuruak. Eta Katalunia eukiko lituzke hainbeste, eta hainbeste orduan, gu geure barrutian egitean nahi dugu. Orduan ez genduke horrelako saltzarik eukiko, ez Atlantiko ardatz eta ez beste ezer. Beraz, regionalistekin batu behar, dena den Arzaliz jauna, nik ezin zaitut imaginatu, esate baterako Valentzian, González Lizondo baten alboan mintin bat ematen. Eta ez naiz egongo. Ez daukagulako guk kontu horretan zer ikusi. Guk danok hartu dugu, helburu bezala, bortxatu, estadua, hauteskunde barrutia aldatzeko. Eta bakoitzak bere, valentziarrak bere lekuan, katalanak guk geure lekuan eukitzeko hauteskundeak. Hori lortu artezkera geldituko. Hori lortzen dugunean, ez daukago horrelako arazorik. Baina identifikatu zaitzakete Unión Valencianak berez ezen plazatan jartzen dituen bandera espainolekin kabar? Nahi duenak. Baina badakizu hemen ze helburu dauzkagun ez da. Gu ez gara joango Valentziar batasunakin abertzaletasun aldarrikatze kontuetara ez da. Beago sopositor de gurekin joateko. Europako hauteskunde hauetan, eta sondeoen arabera naiz eta sondeoak besterik ez diren, PPek dagoeneko aurrea hartu omen dio PSOEri. Hori horrela gertatuko balitz, zer nolako panorama ikusten duzu? Nik ez dut uste gauza hundirik aldatuko lidakenik, nik ez dakit. Baina entzun detan ez Felipe Gonzálezek ez dio horrik azorik egiten, ez da argumentu horrik, batzuk esaten dute. Hainbesteko aldea badago, da, PPek ez bakarrik eskaino batzuek, baizikan PSOEak izugarrizko berakada egiten badu, nabarmena egiten badu. Orduan, Felipe Gonzálezek besterik espada konfidantza mozioa jarri beharko lukela parlamentuan, ziatikan, azken batian, irikideak botu eman dute pixkat bere kontra. Nik uste dut hori ez dela gertatuko lehen gainbesteko ezberdintasuna bestira gongo, leikena da, popularrak, sozialistak baino eskaino gehiago ateratzia, ez dut uste eskandaloik egongo danik, Andaluzian dago pixkat borroka, Andaluzian baleike, seguraskorik gehiengoa galtzea sozialistak, ez da egongo eskandalorik, nire ustez. Eta dana dela, Felipe Gonzálezek, Pujolen esango genduke laguntza edo babesa badauka, eta nik uste dut eukiko duela, tudega, ez konfidantza moziorik eta ez zer movimenturik egingo. Baina zuzeu, kezkatzen altzaitu bat ere alderdi popularrak itxura guztien arabera izango duen goraka horrek? Ez, normala da. Zuk pentsatu zazu, azkenian demokrazia da aukera, da aldaketa. Hori espadago, zu pentsau gauzak ondo dijoazenik. Gero, alderdi popularrak ere gobernatu egin behar du. Nire kezka da bakarrik. Alderdi popularrak sozialistak lehen aterazuen bezala, gehiengo oso ateratzea. Hau da, inoren beharrik ez eukitzea, legebiltzarrean, gobernua, presupuestoak, legeak aurrera ematen. Hori, okerra da, hemen korrupzioetak gauzak esaten dire ez da. Nik ez dakitzuek akordatzuek asteak zerate, baina ez akordatzen zeraten zer gertatu zen hemen. Ni, pentsatzen Suarezen denboran, azkeneko denboratan, Suarez oso urte txarrak pasatu zituen. Ni akordatzen naiz nola, orduan torri zan Helmut Schmidt zan, Alemaniko kantzelaria, gobernuburua. Eta zan sozialista, baina nahiko sozialista liberala, eta Suarezekin ondo konpontzen zan. Eta orduan, Suarezek eta kontatu zidaten nola esan zien,
Alemaniko sozialistak laguntzen ziren oso gogor ekonomikoki eta bestela, teknikoki ere bai, hemengo sozialistei. Eta Helmut Schmidtek kontatu zion, gure teknikoak esan diote sozialistei, Felipe Gonzálezeri, denbora galtzen ari direla, UCD-ri eraso egiten. Eraso egin behar diote, Suárezeri, zuzenki. Espaini bakarrik da Europa osoan estadua 5 milioi boto aidean dauzkanak. Da Suárez bota behar dezu, hori da boto biltzailea. Eta esan zion Helmut Schmidtek, zure kontraziko dire, eta ala ziren. Hasi ziren bildurgarri. Zer nahi zuten, Suárez bota, ez UCD bota. Da Suárez bota eta gero, orduan, izan zen tejero eta kontuak, ez da, oso gauza, oso politika arriskutsua, eman zuten sozialistak, eta orduan, hori dana esan egin behar da orai. Eta Calvo Sotelo jarri zuten. Eta Calvo Sotelo erabili zuten, urte-bete edo, ez dakitzen bat irauz zuen, hola, hili zuten. Deskredito osoan, kaos osoan. Orduan zer gertatu zen, akordatzen zerate Felipe Gonzálezeren kartela, ezta? Zeru urdina, eguzkia, gazte, esperantza, itxaropen, bildurgarria. Eta ala atera zuen gehiengo osoa. Gu gauden sisteman, ez dago berez gehiengo osorik, proporzionalian, ez dago gehiengo osorik. Eta desesperazioare, kaosare, ekarri zuen Felipe González. Eta orain, hauek berdina egiten ari dire. Gaur irakurri da ez dakit nun. Pepek eta Aznarrek eta oso estu lan egiten dutela Pérez Llorca eta Arias Salgado egin. Oiek zeuden orduen Suárezen munduan. Eta dakite oso ondo zer jasan zituzten, zer sufritu zuten sozialisten gandikan orduen. Da taktika berdinak indabitzen. Baina hala eta guztiz ez dire iristen Felipe González eta gerrak orduan egin zuten. Orduan, Pepe orain egiten ari da mugimenduak egokiak direla iruditzen zaizu? Peperentzat, baina guretzat ez. Eta nik uste dut orokorki begiratuta ere ez. Nik uste dut hor berriz jende hau egin gehiengo osoa badator, beti berriz gauza berdinak gertatuko dira. Pepeko buru den Jose Mari Aznarrekin egon zinen eren egun, bere etxean, gainera. Oso doixen barra dirutu zitzegun. Oso etxe polita duka. Etxera normalean amistadeak eta lagunak direnak eramaten dira. Hain lagun zarete? Ez, bueno, ni hirugarren aldi zegoen naiz berakin. Gaina nik uste joan ginela, nik ez dakit, ziatik nik esan nion, joango nitzala nahi zuen lekura. Eta nola gero prentsan da, saldu zan, igual pentsatu zuen Genoan artea dana kasetariz betetauko zuela. Edo niri izan ziaten bezala kanpotik antzetorren avion eta batekin Madridera iritsi berria zan, etxera joan zan pixkat aldatzera eta, orduan Genoan zaion beharrian, bere etxean. Nahi esplikazio hori man ziaten, baina nahi berdin ziat, eta lagunak, ez gara lagunak. Eta horren ostean, bilera horren ostean, ateak zabalik edo geratu omen dira Aznarrek, besteak beste, eta momentu iritsiko balitz, estatutua bete ezkero, akordioetara iristeko prest egongo zinatekeela edo. Bueno, hain zehatz, ez genduen itzegin, baina aurreko bileran Burgosen guk eman genizkion papelak, eta badakizu sozialistekin, orain gauden sestra, ez da? Batez ere segurtasun sozialari begira, hor diru asko dago tartian, eta podere asko. Eta egia esateko guk estatutua puntu guzti horietan betetzen badugu, ez daukazu horrelako modelori ginen, ez da. Horregatik ez diguten nahi eman. Eta gogon ginen, Aznarekin egiten hain zuzen, jakin zezaten garbi. Gurekin zerbait egin nahi bat zuen, eta gero gehiengo osorik ez badauka gurekin katalanekin egin jarko du. Ez da, ibiliko angitak egin, ez da? Orduan badakila zer daukan horrean. Gure laguntza nahi badu. Estatutua. Nola ulertzen egun. Orduan, lenguan, berak eskaini zirania zergaitikan. Hauteskunde hauen ondoren, degun bilera bat, taldetxo bat sortzen, hain zuzen, estatutua bien artian bizkat aztertzeko. Ze oztopa aukileizken nola ulertzen duten, eta, karbitasun batera iristea. Bestela, ez daukagu alkarrekin lan egiteko modu hondik. Zenbait urtez elkarrengandik Urruti Xamarri bile ondoren azken bolara honetan, gainera azken bilera aste honetan bertan izan da, hauteskunde aurre honetan txe. Bilera egin duzu, Aznarrek eta biok, eta gainera bilera horren ostean laudorioak, loreak ere bota dizkiozu Aznarri. Lider sendotzat ikusten alduzu ala ere? Hori beste kontu bat da, nik egia esaten dizut Aznar... Mutil majoa dala esan dezu. Hola, hitz egiten danean berakin, normala da.
nik jende askokin egindat. Askokin. Eta bere lekuan dauden, zeatik, Aznarrek bere atzetik alderdi handi bat daukat, eta azkenian poderekiko aukera bat da, alternatiba bat da. Dudarik ez dago. Nik esan dut, niz nahi zibili lorak botatzen, eri galdetzen diatez zuek bezala eta erantzun egiten dut pentsatzen dutena. Nik ezagutu duten jendeen artean, gero-gerokoak, esperientziak behar izaten da, baina bakoitzak daukan pixkat susmo, intuizio, nahi dezutena, nari gizon egokia hitz zait. Fidatzeko modukoa. Bai. Ez nuketan engandik esango hori, Eta Xabierrek esaten zizun hildotik lider bezala heldua dagoela uste duzu, edo beste garai batzutan Partido Popularrean gertatu izan den bezala transiziorako lider bat izan daitekeela, pentsa daiteke oraindik. Bueno, hori badakizu, ni badakit, alderdi Popularrean 11 dinosaurio eta jende modu asko da, gonziatik oso alderdi esango nuke heterogeneoa da hori. Ez dago alderdi disiplinarik esango induke. Ez dago alderdi guk alderdi bat ezagutzen dugun bezala, ez da? Egitura bat, alderdi berria da, etortzen dire, joaten dira. Orduan horrelako alderdi batean jende modu asko goten da. Eta nik badakit batzuek, badaudela batzuek, pentsatzen dutenak, momentu etortzen da nian, beste bat jarri behar da. Horrelako asko goten dira. Baina ez da erreza izango, zientiken, Aznar alderdiaren lehendakaria da, eta bere ekipoa dauka, eta nik uste dut, oso zaila izango litzakela gizon hori kentzea hortikan. Gero nolako aterako da, haizu, hori esperientziak esango du. Egurrik daukan edo ez nik ez eta inbesterako zautzen. Ez da nire denborakoa, nian ibilintzen nien parlamentuan da etxegon, fraga eta bai, baina hau etxegon, eta ni irubidere egon naiz berarekin da, horrek esperientzia horrekin ezin daiket nik oso sarta izango nintzen. Azken bialdi hauek 3 hilabetetako epean izan dira, nahiko segidan, normalean, ez gaude bintzatu dituta PP eta PNVren arteko ainarreman estuak ere ez izango, baina segidakoak izaten, hola goi mailean. Baina gehiago egongo gara. Bai. Da nik gehiago esateko gizona. Seguro, aurten bertan, bigarren hauteskunde aldi izango bai da, hauteskunde autonomikoak, agian horri begira dira bilera hauek? Ez. Zer nahi du PPek Eusko Alderdi Jeltzalearen gandik? PPek gauza bat daki, sozialistak dakiten bezala. Hemen Behar badakizu zer falta dan alderdien, ezango duke, abaniko honetan. Falta da UCD, erdiko alderdia, lehen zan bezala. Zeuden, bere ustez eskerrak zirenak sozialistak, eta gero komunistak eskerrago, erdian zeuden Unión de Centro Democrático, Suárezek lortutakoa, eta gero zegoen eskubia, fragakin da. Gero, Suárez azkenian bakizuen nola amaitu zen, da gero CDS sortu zen, da oraindik baina ez du. Eta alderdi biek ari dire erdi hori okupatu nahian. Horretik sozialisten artean batzuk esaten diote, eta komunistak sozialistak esaten diote, ez dira eskerrekoak. Eskubia merdin gertatzen da, hemen bako, 11 fascista daude hor, baina horiek ere erdira, dijo, azken batian esaten den erdi soziologiko horrek, ematen du gaur podere Europan, zetikan, klasen borroka eta proletalgoa eta kapitala eta horiek, hain gehienak zein dire. Erdiko jendea. Ez dire, ez proletalgoa gorria eta ez dire, kapitalistak eta gure moduko jendea. Oita gehiena. Eta horiek ez daude alako borroka, klase borrokaren dalde. Orduan, alako travestismo bat dago, eskerrak bere ustez direnak eta eskubiak bere ustez direnak zentristak konbertitzen dire edo bihurtzen dire. Dana dala, dagon sisteman, gauza bat dago hemen argi, oso zail izango dela berriz, gehiengo osoa sozialistak lortzea, sozialistak lortuko, inundik ere denborazkoan, eta edo popularrak lortzea. Eta ez badute lortzen gehiengoa, baten laguntza beharko dute parlamentuaren gehiengoaren laguntza legeak eta ateratzeko eukitzeko. Eta hori, sozialistak egin zeikien, esker batuakin, jangitakin, baina ez daukate alkarreko kimika hori eta ikusi ezin dira. Orduan, ez dute lortut, eta gure laguntza egin gehi bat, Pujolek ematen dio, falta zaizkion botuak. Eta Aznarrek nahi badu gobernatu, zeinekin gobernatuko du. Angitakin, Pujolekin edo gurekin, Kanarioakin edo. Orduan, karo,
bide horiek antolatu egin behar dire. Ez dago beste erterarik. Eusko Alderdi Jeltzaleak, Arzalluz jauna, ahalmen handia erakutsi du azken urte hauetan batipat, alderdi politiko ezberdinekin akordioak lortzeko, akordio sendo eta iraunkorrak zenbait kasutan, txikixiagoak eta puntualak beste batzutan. Beraz, legebiltzarrerako hauteskundei begira jarri ezkero, agian, zuen ikusmiran egon daiteke Partidu Popularrarekin paktoren bat lortzea ere, baina PNV-ren oinarriek, afiliatuek, begi honez ikusiko delukete akordioi, ezkontza hori? Ez dakit, hori gu gaude politikan boto batzekin da programa batekin. Gure programa zer da. Euskadira aldegun podere gehien da ekartzea. Alba genduke Euskadi askatu bat lortzea. Eta Europari begira ere guk helburu hori daukago. Nola? Tiroka ikusi da ezetz. Ez da gainera bide ona. Orduan, ibili beharko era botu bidez, eta demokratikoki. Eta demokratikoki, badakizu zer dan, zuk daukasun pisuakin, eta besteak daukan pisuakin horretortzen da, nik hau, zuk hau. Eta guk pizkanaka guk estatutua osatzea eta betetzea esaten dugunean, da poderi guzti hori onera ekartzea. Guk zer behar dugu Pasaiko edo Bilboko portua eragiteko eta eramateko, zertarako behar dugu Madrid edo aeroportu. Ez nuke guk hobeto egingo. Zuzen, Alderdi Popularrak ze pentsatzen du, ze iritzi du, esate baterako, garapen autonomikoaz, transferentzia prozesu guzti horri buruz? Hori nahi dugu ikusi. Hortan ibiliko gara ba. Oraindik ez da egizu, oraindik hitz egiten hasi beste Horregatik ez nahi egin. dugu bat talde hori egin. Zer esaten dugun ja, orain datoste bat, orain torri diren transferentziak nahiko koskorrak izan dire. Saaberak esan zuen hemendikan uderara beste alako talde bat etorriko zala, baina gelditzen dire gogorra. Zuk pentsatu zazu bakarrik, segurtasun sozialaren inem, lan mundu, hor dauden ez bakarrik almenak, podereak, baizikan diruak, kartzen baditu Euskadira, guk geure kaja sortzen badugu, konzertuan daukagun bezala eta bar, oso aurrera joan gara, Aurregabitz, guk bitartean nahi dugu, hemen gerota, herri honek, gerota podere gehiago bere eskuetan eukitzea, eta besten gandikan gerota, ezango genduke dependentzi gutxiago eukitzea, eta hori da gure politika. Orduan, zuk esaten duzu gure afiliatuak, hori badakite. Orduan, ikusten badute benetan aurrera goazela, orain bezala, konforme egongo dire. Beste batzuek daude hor, edo dana edo ezer ez, dabiltzenak, politika dara bate, nik gauza bat zaten dizot, guk lehenengotikan, ni izan ditzan Gipuzkoako diputado hain zuzen, 77an. Eta ni izan ditzanan bosera maile, konstituzioen zanean, estatutua negoziatu zanean, guk helburu bat genduke. Gure aurrekoak sortu zuten autonomi mailatik gora ateratzea, eta ez bera, hortik astea. Eta hori lortu genduen. Gure autonomia gaurkoa, ez da, dude gabe, gure aurrekoak atera zuten naren baino, kaskarragoa, da, hobeagoa, nik uste dut gaurko denboratan. Eta hortik abiltz, tiroka eta ibiltzia, eta independentzia oso polite da, iben gauzea da gauza lortzea. Galdetu aldizu Aznarrek esate baterako garapen autonomiko eta gero zer eskatuko duzuen orduan? Ez dizu galdetu, nik galdetzen dizut orduan. Bueno, zu datorrena, herri honek nahi duena. Nahi badezu zatea, nik zer pentsatzen detan? Nik zer pentsatzen detan, zatikan. Ni ez naiz herria. Alde PNV ez da herria. Herriaren zati bat. Hemen herria batzuek bakarrik dire. HB-koak eta oie bakarrik dire herria. Eta gu gera marzianoak, ulertzen duzu. Gu ez gera herria, gu zati bat gera. Nik zango dizu nik zer nahi detan. Guk estatutua egin genduanean, estatutuen dago puntu bat. Estatutua hau, ontzat hartzeak ez du esan nahi. Gure herriak, Euskal Herriak dauzkan, hainbeste eskubide eta bar, ukatzea. Horian esan da dago. Eta orduan, esan nahi du guk esken duela estatutua hartu, azkeneko estazio bat bezala. Hori nahi dute batzuek, guk ez. Guk geure programa gerora begira, nahiko zehatz daukagu. Gu Europa zaleak gera pentsatzen dugulako Europatik kanpora gaur ezin daikela bizi, bat zer industrializatua eta halako bizitza ekonomiko bat daukazu. Ikusten duzu, Europaren buruz gauza asko zaten dire, baina hor daukazu Sueziak, zeinek zango zuen.
hain urte gutxi, Suezia Europako ate joka ibiliko zara, eta Finlandia. Gu baina aberatsagoa, Noruega, Austria, eta Suiza ikusiko deze, denbora asko pasatu gabe eskatzen. Orduan, zerbait, hortik kanparezen genezake bizi, orduan aukera hori egin dadukagu guk aurretikan. Orduan guk Europa barru horretan nahi dugu egon, Euskalduna, Holandarrak edo Belgiarrak edo bestiak dauden bezala. Hori da gure helburua. Eta, bueno, herri honek nahi badu lortuko du. 20 urte, 15, ez dakit. Hori ez da ezer. Mitterrandek esaten zuen, gaur irakurri dut, Mitterrandek esan zuen atzo nunbait. Edo egin duen entrevista batian, elkarrizketa batian esaten du Europako bidea luzea dela eta latza. Eta dala maratoi korrikalarien txat, ez? Askar korrikalarien txat, ez da? Eta gu PNV beti izan gara maraton korrikalaria. Ez digu bilturrik luzaroari. Ez gabiltz, hola, egunero, gaur rauten, gu gabiltz pizkat luzero jokatzen, baina badakigu nora guazen. Inkestek diotena baieztatzen balen bada, Arzallus jauna, badirudi Eusko Alderdi Jeltzaleak gorantz egingo duela datozen hauteskunde autonomikoetan. Hala dirudi. 22, 23 eta 24 eserleku ere... Edo 25, aipatzen zaizkizu inkesten arabera ari geratzen nahi dituzunak. PSOE-ri berdintzu ematen diote, beherakada txiki batekin, PPk gorantz egingo luke, baita Izquierda Unidak ere, Herri Batasuna ere berdintzu, Eusko Alkartasunak berantz. Zuentzat gorakada hori ona da, dudarik gabe, baina eskainuak, sondeoek, aipatzen dituzten eskainuak kontutan izan da, ez ote litzateke Euskadiren gobernagarritasunean nolabaiteko kinka sortuko kontuan izan da, gobernatu ahal izateko 28, uste 28 botu edo behar direla? 28-ren batura? Ez ote litzake momentu honetan, beste momentu batzutan baino zailagoa izango gobernabilitate hori sortzea? Gauzak enkosta horiek esaten duten bezala ateratzen badira. Euskadiko Ezkerra desagertu egin da. Eta, bueno, Eusko Alkartasuna berak abadijoa, esan nahi du, abertzalen artian, HB-koak kanpora dabiltz, beti kanpotik dabiltz, ez da. Eta gino izarte. Horrek esan nahi du abertzalen artian ezin zekegula, seguro askorik osatu gehiengorik. Orduan, edo beste bat, edo beste bi behar dituzu. Zenbat eta gehiago koalizio batian sailagoa izaten da gobernatzea. Gobernu bat aurrera ematia. Baina, hori herriak ematen du. Gizarte oso zatituta dago. Batez ere Gipuzkoan. Oso zatituta dago. Botuari begira. Eta azkenian arek agintzen dugu botuaren araberan egin behar ditugu kombinazioak gero. Eta izin deik esan, orain, ze kombinazio aterako da. Hauteskundeen ondoren, inoiz esan izan duzu, ez begiratzeko PNV-ek lortu dituen botuei edo eskainuei bakarrik, begiratzeko alderdi abertzaleek elkarrekin lortu dituzten botoen baturari baizik. Zuek sondeoien arabera gora ingo zenukete pixka bat, baina gertaliteke batura horrek behera egitea. Hori gertatuko balitz, nolako irakurketa egingo zenukezuk? Bueno, badakizur datu bat falta da. Guk lenguan ere batek esaten zidan. Hemen, Euskadiko Ezkerra guk abertzaletzaz jotzen genuen, desagertu da, eta orain dauzkatzu zuk. Ematen diote, hainbeste botu, edo hainbeste eskaino, PNV, beste. Ematen du, zuk egiten dezunean, egiten badezu zuma PNV, HB, abertzale bezala, lehen baino gutxiago gara. Orain, niretzat datu bat falta da. Bide horretan, zenbat gelditu diren, galtzen ari diren, bai HB, bai EAK, zenbat gelditu diren abstentzioan. Bat baino gehiago gelditu da abstentzioan. Zeratikan, bere alderdiak espertzen diren jendeak arrazoi batetik edo bestetikan, askotan ez dute botua beste batentzat ematen baizikan, lehenengo jaten dira abstentziora. Eta, bueno, datu hori falta zaigu dagoen abstentzioan zenbat abertzale gelditu diren inori botua eman nahi ez. Galduzan martuak daude bintzat momentuz botu hiek. Bai, baina datu hori esateko badago bere arrazoia. Dena den, abertzaletasun demokratikoaren berritze eta berregitaren aldeko plataformare sortu berria da. Zuk zeuk, Federik balduzu horrelako ekimenengan? Bueno, nik ez zango Federik ez daukatenik hor da bilen jendeari... Eusko Alderdi Jeltzaleko zenbait lagun ere badago, tartean? Badabiltz, ibili daitezela, baina nik uste eta arazo luzea dela.
Eta ez dut uste hori goitikan izango diren konponketa horiek. Ez lidake gainera honak izango, behetikan etorri behar da. Sauria ere behetikan sortu zen, jendeak asko sufritu du. Eta hori osatzeko denbora behar da. Dena den, plataforma horretan ere, zure itzala, hain luzea den itzal hori ikusi duenik izan da? Ez. Ez nire itzalik, ez nire behatzik ez dezu topatuko handa. Ez nazute gainera bainean hitz egiten ikusiko. Eskaini didate bat baina gehiago hitz egitera joatea, nik ez nahi hortan sartu. Ni azken batian hor gertatu ziren gauza guzti horietan askorentzat ni izan itzan inparnuko diabroa, ez da. Ni ez naiz pertsona egokia konponketa horiek edo horregapen horiek egiteko. Askorentzat. Xabier, esan berria duzu politiko denak korrupto, ustel direla pentsarazteak asko kezkatzen zaituela. Baina Espainiako Bankuaren gobernadorea lapurretan ibili da, Guardia Zibilaren zuzendari nagusi izandakoa, Guardia Zibilaren gandik iesi dabil, ministro sozialistek dimititu egin dute, Osakidetzako goi karguren bat kartzelan dago, garzon droga trafikatzaile izatea bakarrik falta zaigu. Beste gauza bat. Iñaki izaten ziaren bakarri falta dela sukia almudenako zepiloak karrapatzen topatzia. Bai, egia esateko, jaro. Ez dakit, zu harritu da geratzea eta beste leku batutan eta mitinen batutan ikusi zaitugun bezala korruptua aurpegi aldaukat nik. Roldan itzin dituen ikusi, arpegia hola antzematen baldin bada. Konfiantzako ere ez, nik Roldani gero daukan arpegiak inez nioke espadar ere kartera utziko, baina bueno, egia esateko hemen gertatu diren gauzak, azkenien gertatu dire. 12 urtean, batez ere lehenengo 8 ditan, hemen dirua sartu zen, hainbeste eta hainbeste, soltxak eraman zuten politika, nire ustez politika aula, ez da? Baina, hor, aberasketa azkarroiek, Mario Conde, bestia. Gainera, hori izan, esango duke jende, irabaslea, jende hori izan, lan egiten zuen eri tontorpegi, jartzen zitzaion denbora horietan, hor, hainbeste gauza egin ziren, orain asaltzen ari direnak, gutxi batzuk besterik ez dira. Filosofia hori sartu zen, dirua askar, edozin moduz. Jendea bedeinkatu egiten zuen hori. Bueno, nik esaten nuen lehengoan, gure urola zautzen zu ibaiak, ibaiko eskorra ezta gizajoa. Inguruko gara. Baina neguan azten danian joaten daan urmorduak inda ematen duztak Amazonas. Gero, ura joaten nian zenbat plastiko, zenbat zikinkeri, adar, arbola eta saltzen dira, hori gertatu da hemen. Ura hundiak izan ziren, dana posik. Sevilla, Barcelona, dana posik, hau ondosi joak. Eta gero golpetik joan, baina golpetik joan zan, Eta baina saltzen dire, zikinkeri guzti horiek. Oik antzer den, Orduan, nik esaten dizut, zer egin behar da ben lehenengo presaren bat, berriz, horrelako holdeak ez daitezen izan. Hori lehenengoa da gehiengo osorik ez egotia. Eta bigarna kontrolak. Gauria printzipiorik ez dago, Lehen hemen jendeak ez dagoa zan. Oin dire, gure amak eta olako jende batzuek. Eta sozialismoa zer dan da elkartasun doitanak, desagertu egin dire. Printzipioak desagertzen dienean, gauza bat bakarrik dago, kontrola eta egurra, eta besterik ez. Beraz, jendeak politikoengan guztia ikusita gero, jende asko konfiantza galdu egin du. Orduan formula, konfiantza hori berreskuratzeko, hori izango litzateke kontrola eta iaia egurra? Esan nahi dut, dude gabe kontrola eta egurra egon behar duela, hemendik aurrera, lehen baino kontrol gehiago. Eta... Hau da, gaur irakurri dut egunkari batetan Durandi Lleidak esaten zuela, adibidez alderdi politikoen finanziazioarekin eta tabla rasa egin behar dela eta... Hori zeiten da izten. Batez ere, gauza batzek hor geldituko direz da. Nik uste dut batez ere zuk laporretu batzen dezunean, hor ez dagoela tabla rasai. Hende hori hartu, sartu eta bolsilloak ustu egin behar zaio. Roldan, nun dagoen inork ez daki, ez behintzat jakin behar duenak, baina bere eskutaleku horretatik bideak bilatzen ditu, eman nahi dituen eta zabaldu nahi dituen mezuak zabaltzeko, eta mehatxuka ari da, eta egiten duen mehatxua da, nien naiz amedo bezala isilduko. Ez zote dio inork behar bezain garbi esan behar, ator eta esantzak? Hori esan da dago, baina eukiko balitu Roldanek dauzkan froga guzti horiek eta argumentoak hemen egon gozat,
Baina zer ezkutaturik ezpalego ez alitzaioke garbiago esango atorreta esan zak? Ba, nik uste dut esan zaiola, ez da? Esan zaio, eta gainera esan beharrik ez dago. Berak, eukiko balikitik uste froga horiek, Feliperen kontra eta bar, hori hemen egon zan, Doderik izan zuki. Esan berri duzu, ez zaizula oso baliagarri iruditzen edo batzorde ikerketak egiten dituzten batzordeek parlamentuetan gai hauen inguruan merezi ez dutela edo balia handirik ez dutela. Zer esan nahi duzu horrekin? Balio dute behar bezala egiten diren. Eta ez dira behar bezala egiten? Roldaren komisioa itxure gabia izan da. Zuk uste duzu hor ikusi diren bezala bat ez edo hiru. Erten baino lehen telefonotik kontatzen da komisio isilekoa zan. Isilekoa ez zerbait diskutatu, parlamentoak aginduta, hala izan behar du gainera. Zukor propaganda politikoa eta batek bere burua erakutsi nahia eta ibintzen baitu, zakabor ez dago ez investigaziorik, ikerketarik eta zer. Eta hori lehenengotikan zapaldu zuten batzue. Niretzat itxure gabia izan zen. Bigarrena asko sobetu dijoa. Igual izango da PNV-koa dalako presidentia, ez da? Rubio batzordea zer izan. Rubioaren asko serioago dijoa. Orduan hori ere ikasi, beradatzetik hemen komisio eta gutxi egonda, batez ere, aiori osada honian, komisio egondo egiten badire, eta bere prozesua badaukate, juezak daukan bezala. Eta baten bat pasatzen bada edo ateratzen badu horrei penalizazio bat ematen bat zaila, orduan balio du, ministra ez. Arzaluz jauna, ez duzu uste orain arte behintzat korrupzio individuala, hau da norberak bere burua aberasteko bere kargu publikoa erabili izana, gehiago gaitzetsi denik korrupzio kolektiboa baino bigarren hau arriskutsuagoa izan daitekeela kontutan izanik? Zein bigarren hau zaten, publikoa? Kolektiboa, korrupzio kolektiboa, nik uste dut, adibidez, Mariano Rubioren kasua daukal gogoan, ez? Mariano Rubio, Alderdi Sozialistako ordezkariak komisioan zeudela, izugarrizko egurra eman zion, kartzelara eraman dute, ziurrenik arrazoi guztiekin, ez da? Edo ez naiz minor hori baloratzeko. Beste korrupzio batzuk egon dira, beste izen batzukin, eta antartean egon dira hainbat persona, eta horiek agian kolektiboagoak direlako, diluituagoak geratu dira, baina nik uste dut gehiago harrapatzen duena arriskutsuagoa izan daitekela gizartearentzat. Eske, badakizu zer da nor. Hor beste puntu bat dago. Gauza hauek nola atera dira. Zergaitikan atera da Mariano Rubioren kontua gero dela kontxa atzetikan sortu da. Noren kontra zijoazten hor. Zergaitikan dimititu du Soltxagak. Hau da, niretzat, oso idanak eta dertzen dire. Gehien bat, alderdi bat barrutik ja jota da banean. Eta hor lehenengo atea zan Juan Garran kontua. Atea zuten hori borbollak eta Garraren kontra. Borbollak, Garrak nahi zuen, Alfonso Garran izan, borbollak endutak enduin zuen. Hori atea zan, erantzuna bezala. Gero atera zuten Filesa. Itanak gerriztan kontra joan ziren. Gerriztak zer ematen alderdiaren aparatua eta esango du peajea eta itana. Orduan, hor daude, nire ustez, barruko kutsilakadak. Horregaitik atera dire, hainbeste gauza. Horrek ez du esan nahi hemen sistema bat egondanik, geizki egindeko gauzak, edo ustelkeriak ateratzeko ahal izan da. Zite baterako, juezen ikerketak. Atera dire, barruko, gorroto eta kutsilakadan gaitikan. Horregaitikan, orain digan oso urrutik gaude, gizarte honetan edo mengo politikan gaizki egiten diren, ustele egiten diren gauzak harrapatzeko eta juezetara emateko. Eta bigarrena, baina eskandalo asko dago, baina gure gizarte hau diru kontuetan ez da behin ere fina izan, behin ere ez. Eta hori behar bada eziketa eta etika... Nik esaten nuen lehengoen Madriden, zubakizu zer dan Espainiko estatu barruan. Ekonomi osoaren laurdena, uneko 25, ekonomi lurperatua da, iluna. Horrek esan nahi du, hor ez dela impuestorik ordaintzen, hor ez da segurtasun sozialik ordaintzen. Esango duke lege laboralak eta hiltzen den nahi duten moduen, laugarren partea. Gero, behiratzen baiz, diru beltza zenbat dabilen. Ezin leke kontuak ere atera zenbat diru beltz dabilen hor. Eta impuestoak zer gertatzen dan, eta bar. Hemen, esan leke gizarte honetan, bakarrik soldata baten gandik bizi geranok
ordaintzen ditugula behar ditugun zergak edo impuestoak. Eta beste danak alduenak egiten duela alduena. Horrek esan nahi dugu ez daukagula geure hezkuntz publikoan, geure etika publikoan, ez gera benetako, esango ginduke, irikide etikoak, ez gera. Asko dago egiteko oraindik. Beraz, ez dezu uste azken hilabeteotan jaso dugun ejemploak bakarrik nolabait legitimatzen duela orain zenbait hiritar esateko, nik orain azindari zordizkioten 150.000 pesetak, Mariano Rubio lapurtzen badu, Eskar hori bate baino egingo du, baina hori egiten duenari ere, egiten duenak ere makilkada galanta merezi du. Orduan hemen batek edo bestiak lapurretan badabil beste da, haide. Hola, ez dugu eser konpontzen, Hor, sagar ustel batek ingurukoak usteldu itzakela jakina da, eta gainera usteltzen ez direnak ere, gutxienez susmagarri bihurtzen dira. Beraz, prestigio galdu hori berreskuratu nahi baldin badu klase politikoak, garbi dago, nonbaitetik hasi behar dela, orain arte egin ezten zerbait egiten. Ez ote litzateke esate baterako bide egokie izango alderdi bakoitzaren finantziazio bideak argi eta garbi erakustea eta ideratzea. Hori esaten dugu, horrekin izan nahiko. Nik uste dut orain atzuk kanpaina bat daukazu hain daukagun bezala. Zuma kostatzen da, hori nortu leike. Daude neurketa biek egiten dituzten jendeak. Periodikuetan zenbatzen balio da anunziok, zenbat zentimetro, hainbeste. Bestia. Zuk egiten badezu hori ikusiko duzu lehenengo kontua. Alderdi politikoak, bere hauteskunde gastuak zenbateraino jaitsi dituen orain. Lehenengo, hori da, ondorio ona, esatu baterako. Hortikan joan behar da, alderdi politikoak gizarte plural baten daukaten funtzioa egiteko, dirua behar dute, diru hori ez da bat edo beste aberasteko, da bere funtzioa egiteko gizarte demokratiko batean. Hori neurtu behar dugu lehenengo. Eta gero, gastuak ere segitu lehizke, hortikan hasi gaitezen. Gero, bere bolsillora ari dana, hori harrapatu behar da, ez da dozin lapur bezala. Eta hortikan joan behar dugu. Baina hondikan bide luzea dago, ez pentsatu gauza konponduko direnik eskandalo honekin bakarrik. Arzallus jauna, 3 minutu geratzen zaizkigu. Bakarrik? Bai, bakarrik. Eta futbolaz ere hitz egin egin duke zurekin. Baina futbolaz hitz egiten hasi baino lehen zuk egindako adierazpen batzuk ikustea nahi nuke, eta ondoren gure galderak. Ikus ditzagun. Barça, Atletik! Zer egiten duzuzuk horrela jantzita, Esan nirekin batera, bega, Atletik! Ez, Puyolek bere babesa eta botuak ematen dizkigu, eta leiala izan beharra dago. Baina, beno, lehen Real Madrid eta orain Barça, txaketeroak! Txaketeroak ez, realistak. Errealkoak ez behintzat. Beno, Jorin, ulertzen ditazu, ezta? Zertzera zu, errealekoa, realista, atletikekoa, edo nungoa, Arzallus jauna? Bueno, ni ez nahi futboleroa. Ez? Ni nahi sozioa, askoitiko anaitasuna ekipoaren sozioa naiz, espalditika. Pozik, Javier. Hain zuzen bi urte nire kuota ordaindu gabe nabil. Ez zen ordaingorik egingo? Hori ez da fraudea, baina, bueno. Ez da fraudea, baina ez da behar bezalakoa. Gu, umetan, askoitian, atletikokoa ginen. Orduan Gipuzkoan, Donostia ez pasan, Irungoak beti ondia Realaren aurka. Tradizio ondia zeukaten Real Unione. Baina gu Gipuzkoan, atletikoan ginen, orduan ez ginen Realekoak. Orain danak Realekoak dire Gipuzkoan. Baina, bueno, ni egia esateko ez nago, ez naiz partidetara joaten da, ez naiz futbolero. Eta nire maitasuna kontu horretan anaitasunakin daukat. Xegar Arzallus, Euskadi Buru Batzarreko... Gaizki dabila, nahitasuna gaizki dabila. Euskadi Buru Batzarreko presidentea urte askoan zara. Ikuste aldezu, eperik ikusten alduzu Euskadi Buru Batzarren presidentzian, zeure buruari ikusten dizu eperik? Bai, nik epe bat daukat. 1986an, lehenengo egunian, amaitzen dut. Ez dakit zer gertatuko den. Eta ordezko horik ikusten duzu? Nik ez dukat ikusi beharrik hori alderdiak atera behar. Bueno, nazuk behar bada Ni ez nahi zibiliko hor bat edo bestiari bultzatzen. Jendiak zaten, hau da, delfina eta bestia. Hori alderdiaren lana da.
Xabier Arzalluz oso kerrezpa naiz 3 seme dituzu, ez da seme alabak, gara 3 diren mutilak. Mutila eta bineska. Mutila eta bineska. Majoak. Zenbat urte dauzka mutilak? Azarrenak 21, mutilak, eta gero bigarrenak 20 edo. Eta egin aldo soldauzka? Indikan ez, prorrogat dauzka, universidadean dago. Zer asmo dauka, insumiso egitea, galdetu. Eta insumiso izateko erabaki hartuko balu, edo insumiso izateko erabaki hartua daukatenei. Gero katzen almaten baduten, ni bokadilloak emango dizkiot, baina jarrera horri zer derizkiozu? Bueno, nik gazteuen borroka nik ondo ikusten den. Ni ez naiz ejertzito profesional bat entzalea naiz. Ejertzitoak egon behar dira. Hor dauden irenistak, pacifistak zaten duzen, irenistak dire, armarik zertako nahiz dutenak, hori nire ustez utopia bat da. Ejertzitoak egon behar dire. Baina profesionala, nik uste gaurko den bortan profesionala, arrazoi asko itikan. Eta nik ez nuke inor behartuko soldaduzkara joatea. Ez dakit, azkenian horla gertatuko da gainera. Nik uste gaur espadago jazteo profesionalik, Espainiako Estadoan, diru faltagetik dela. Amaitu egin behar dugu, Arzalluz jauna, 5 hitz lehenengo eta beste 3 eskatuko dizkizut gero. Esaidazu 5 hitzetan norden Xabier Arzalluz ideologikoki eta politikoki. Adibidez, abertzalea. Abertzalea, klaro. Eta beste 4. Esango nizuke demokrata. Demokrata biologikoki. Humanista. Zenbat esan dizkitzut? 5. Bi falta zaizkizu. Bi falta zaizkit. Humanista. Esango nuke liberala. Liberala zentzu berezien. Eta justizizalea. Eta 3 Xabier Arzalluz persona bezala norden definitzeko? Ni. Ez dakit. Naizen ni. Eskuitiarra, lehenengo. Eskuitiarra zatia kategoria da, pentsatu. Hemen inguratuta godea Eskuitiarraz, Maribel. Eskuitiarra. Piskat izatez naiz zuegarrito piskat anarkikoa. Eta zait gustatzen agintzerik. Obeditzerik ere ez. Eta ala eta guztiz, baina urtietan nahiko ezitako pertsona. Momentatik. Hauxe da Xabier Arzalluz mila esker ari da gurekin izateagatik, eta beste bat arte, oraintxe hastear dagoen hauteskunde kanpaina honetan, behar beste lan, baina neurrien lanekin. Eta zuei mila esker gurekin izateagatik, Harira, Euskal Herriko alderdi politikoetako ordezkariekin egindako Harira saio talde hau amaitu dugu, baina Harira ez da amaituko, eta udako hilabetetan ere hementsi izango gaituzue informazioaren Harira beti bezala. Mila esker gurekin izateagatik eta beste bat arte.